Lehenik eta behin, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko EHuri, Jose Azurmendi katedrari eta Elkano Fundazioari gonbidapenagatik. Eta, zergatik titulu hori ez? Guzti hau nik gutxora era gai honetan hasi nintzen, ekaik bere ez, Elkano Humanista Utopiko artikulu famatu hori publikatu zunean, behakin neon ikerketan eta eman egin zian artikulua. Eta egia esan nik ordura arte, banekin Elkano, ez, existitu egin zan tipo bat izan zela, Getariakoa, eta, ezer gutxi. Eta ardun, hortikan, sortatu zitzaidan lehendabiziko galdera izan zen, ez, benetan, horrelakoa baldin bazen Elkano, nola liteke horrelako pertsonaia bat, hain irrelevantea izatea historian, zen ere ustez, eukidezake beste herrialde baten jaioko balitz, edo beste modu batean kontatuko balitz, Neil Armstrong edo Yuri Gagarinen tokian egon beharko lukeen pertsonaia historiko bat da, ez? Azkenan egin zuen ordura arte egin gabeko balentria miragarri bat. Txiripaz, baina, miragarria. Orduan, pixkat galdera horretatik antiraka, ez? Zergatik. Ezabaketaren ideia plazaratu zitzaidan, eta hor jarriet ere Euskaldunak asteriskoarekin, ze aurkezpena jungo naiz azaltzen pixka bat Euskaldunak nola funtzionatu dugun historian, edo ze Euskaldun iruditegi diren nagusiak historian, eta nola horrek ere eragina eduki duen pixkat kasu misteriotsu honetan. Orduan, ezabaketa horren inguruan, lehendabiziko evidentzia dugu ez, Santa Mariak ja esan digu, hasierako kroniketatikan, Angliriaren kroniketatikan, ezabatua den pertsona bat da, 19. mendera arte ere, Espainiar historiografiak berak aztu duen pertsonaia bat da, ez, lehen ez du Portugaldar bat, Espainiako lurraldeetan jaio dan pertsona bat baino, orduan pixkat, zer gertatu da, ez? Horren arira, pixkat, azaldu da Enrique Santabrianen hitzaldian, ez, errebisionismo historikoak zen olako paper jokatu duen, Elkano aztean lehendabizi, baita gero ere Elkano imperial hori eraikitzean, gero ere azken aldi honetan dakagu nolabait teoria dekolonialen eta kolonialismoaren inguruko eztabaidak sortu dira, orduan ere figura historikoen berrikuspen bat badago, eta orduan pixkatez eztabaida hor sortzen da. Finean, nik uste gertatzen dena da, Espainiar armadak eta Espainiar nazionalismoak ez Elkano imperial hori aldarrikatzen duenak, baita teoria dekolonialetatikan Elkano kritikatzen duten horiek ere Elkanoren ideia berdina partekatzen dutela, ez? Elkano imperiala batzuk aldarrikatu egiten dute, beste batzuk kritikatu egiten dute. Eta, pixkat, ez, Elkano imperial hori nik uste, Espainiar armadaren buke eskuela Juan Sebastián Elkano nik ustez oso ondo adierazten du zer den Elkano imperial hori, ez? Armada espainialarena, Espainiaren zerbitzura, asko jota gehien ez igual ikurriña bat galdiogu txertatu horri, baina, espainola lehenbizi. Ez, irakurtzen da, ez? A las órdenes del gran capitán, fiel servidor de un imperio eficaz, kritikatzen ere ez, bere ekintza kolonizadore batenak dira, ez? Encarna los valores de la nación previamente asignados, hitz potolo guzti hauek ez Elkanoren inguruan. Orduan, eskema da espainola lehenik, eta gero akaso euskalduna izan daiteke ere bai. Orduan, pixkat, ez eztabaida horren arira, junda azken urte hauetan planteatzen posibilitatea beste Elkano batena, ez? Pixkat, Enrique Santamariaren liburua aprobetxatuz ez, Elkano arrunt batena, ez? Historia egin duen pertsona arrunt baten figura hori sartzu da jokoan. Eta nire hipotesia da pixkat, zergatikan dago naste borraste hau, Euskaldunak nola ikusiak izan diran historian zehar, edo gaur egungo historian ez maiuskula idazten den historia horretan, Euskaldunak nola irudikatzen diren. Eta Euskaldunen irudikazio hori beti ere izan da nolabait Gabilondoren hitzetan esan da, diferentzia bat. Euskalduna izan da diferentzia kultural bat, beste herrialde batzuen historian parte hartu duena. Eta horrek ere jarriko ditu Euskaldunak askotan posizio batean, non haien kontraesan ankerrak esaten du Gabilondok, baliatu behar dituzten nolabait aurrera egiteko, edo privilegio batzuk mantentzeko, edo batzutan ere bizirauteko.
Jakina, 16. mendea, garai konplexua da, ez? Atzo esaten zan Sarrien handiarekin solasaldian esaten zanez, mundua handitu egiten da, baina aldi berean ere txikitu, botere handiak sortzen dira, eta nolabait euskaldunak tarte horretan daude. Orduan, euskaldunen iruditegian nolabait dikotomizatu egiten da, ez? Historiara pasatu da euskaldun hori. Alde batetik handakagu, barbaro bezala etiketatu daiteken euskalduna, barbaroa zentzu ez basatia utxean, baizik eta nolabait zibilizatua edo zibilizatu egia ez den figura bat, nolabait anomalia bat. Ez, normaltasun edo izan beharko luken hori ez dena. Eta gero bestaletikan ere sortzen da euskal noblearen figura. Noblea deitu diot, baina izango zen ez, euskaldun leiala, euskaldun zintzoa, eta batez ere beti Espainiaren zerbitzura egondan euskal herri hori, ez? Adibidez, Azurmendiren espainolak eta euskaldunak liburuan nik uste antologia bikaina dela ikusteko, ez, nola barbarizatu egin den euskalduna, eta baita ere nola euskal noblearen ideia hori nondikan jaiotzen den. Orduan, nik usteet gaur egungo eztabaidan nolabait ere optika horrek oraindikan indarra daukala eta horregatikan askotan sinesgaitza zaigu irudikatzea, ez, elkano ezberdin bat. Elkano arrunta izango litzatekena. Orduan, pixkat, Gabilondoren aipu horri jarraiki ez, diferentziaz hitz egiten da historian, diferentziak azaltzen dira, baina diferentziak ez du hitz egiten. Ez da diferentziatikan historia idazten. Orduan, gure kasuan ere antzeko zer gertatu da, ez, gure historia idatzi egin dute, orokorrean, ez dugu guk idatzi, eta hori gertatzen da, azken finean, historia idazterakoan daude subjektu batzuk, subjektu historikoak, beraien historia kontatzen dutena, beraien begietatik, bizipenetatikan, kontatu eta berridatzi eta asmatu ere bai jakina, eta gero bere historian azaltzen dira aktoreak. Eta adibidez, gaur egun edo etorri daiteken adibide bat, Bigarren Mundu Gerra kontatzerako orduan, subjektu historikoa Errusia baldin bada, aktore ezberriak ditu, aktoreak modu batera irudikatuko dira. Subjektu historikoa Estatu Batuak baldin badira, seguru aski gerraia beste modu batean kontatuko da. Subjektua Estatu Batuak dira eta aktoreak beste guztiak. Gauza da, aktore historiko horiek ere bi taldetan edo bi multzotan banatu daitezkela, ez? Esan deten bezala lehen, anomaliak edo barbaritatearekin lotutakoak, ez nolabait subjektu historikoa afirmatzen dutenak modu negatiboan, lehen esan detena, ez? Izan behar ez lukena edo izan behar den hori guztiz ez dena. Eta bestetikan, aliatuak edo nolabait subjektu historikoa laguntzen dutena bere historia egiten modu zentzu positibo batean. Hor, jakina ere, diferentziak eta subjektuak, subjektu osoak eta subjektu ez osoak ere sailkatzen dira, eta atzo adibidez Kristina Lasak esan zuen, ez? Azken finean, konkistak legitimatu egin behar dira, eta bereizketa horiek egitean, nik legitimatzen dut, adibidez, Amerika osoa kristautzea, zergatik ni naizelako subjektu osoa, subjektu zuzena, eta eta besteak nolabait asimilatu edo barneratu egin behar ditut. Orduan, hortikan dator urrengo puntua dela pixkatez, zer egiten du subjektu historikoak diferentea denarekiko edo aktoreekiko, lehenbiziko pausua izan daiteke ahaztura, Balkanoren kasuan oso argia da, nola borratzen duten historiatikan urte luzez, eta kitxo, ahaztu egingo dugu diferentzia. Azken finean, subjektua nolabaiteko homogenotasuna eduki behar du, orduan pixkat subjektu hori zalantzan jartzen duna, lehendabizi azten edo apartatzen saiatzen da. Ez, Amaiak hitzaldian ere aipatu du, ez, 16. mendetik aurrera eta nola historia nazionalak eta idazten hasten direnean, nola batasunaren kontzeptua oso garrantzitsua den, orduan, danak ez uniformatu egin behar dira. Bigarren aukera izango zen, nolabait barbarizazioa, ez, diferentzia hori modu kontrajarri batean azaltzea, ez negatiboan guztiz, adibidez, errukiaren bidez ere azaldu daiteke, ez, basati gaixoak edo, ez, nik eraman ekarriko dizuet zibilizazioa honera zuen favorerako, eta gero azkeneko tresna izango litzateke asimilazioa. Ezin denean diferentzia hori ezaztu, ez barbarizatu, gure egingo dugu eta gure erara moldatuko dugu diferentzia hori. Adibidez, elkano imperiala horren kasu izan daiteke. Azken finean, zer gertatzen da, nolabait sortzen dela ere baimendutako diferentzia bat.
azken finean, ez, subjektu historikoa da arauak jartzen dituna eta arau horietara moldatzen ditu aktoreak, modu positiboan edo negatiboan. Eta gaur egun ere ikusi daiteke nola euskal figura historiko asko horrela azaltzen zaizkigun, ez? Niretzako adibide oso argigarria da, Voxek edo bueno, Santiago Abascalek nola aldarrikatzen duen Blas de Lezoren figura, ez? Osea, tipo bat egiten du guztiz berea, ez? Espainiar fidelena eta nolabait euskaldun zuzenaren figura dela lehenbizi espainiarra eta gero, bueno, euskalduna, euskaraz hitz egin zezaken hori ja ez kantu bigarren kontua dira. Orduan, gauza da 16. mendean, bueno, ja asko hitz egin da honetaz, ez? Amaiak testuingeraketa bikaina egin du eta gaude nolabait aldaketa garai batean. Elkanoren garaia da aldaketa garaia. Daude zentralizazio prozesuak, estatu nazioen egunsentia da, ez nolabait Erroma gainditzeko asmoak ere piztu egiten dira Elkanori, ez? Enrique Santamariak esan du Elkano munduari bira ematen dio eta ja, ez? Erroma eta hori gainditzeko asmo nazionalak sortzen hasten dira. Azken finean, imperio unibertsalen edo unibertsaltasun asmoa duten imperioen sorrera garaia da. Horretarako jakina, historia asmatu egiten da, eta batez ere garaian asko erabiltzen ziren genealogiak sortzen ziren, ez? Leinu bidez justifikatzea, nik dakatela nolabait jainkoaren misioa edo espainiartasunaren misioa eta bar. Azken finean, Azurmendiren hitzetan, garai hau horrela laburbildu daiteke. Norbere nazioaren, historiaren, kulturaren eta hizkuntzaren arrokeria. Beste nazioen, kulturen, hizkuntzen eta historiaren gutxiespena. Norbere handitasunaren mitoak. Karo, Espainiak nolabait prozesu horretan parte hartzen du, eta lehenetarikoa da hori egiten, eta Euskaldunak nola sartzen dira garai horretan, Euskaldunak sartzen dira, esan dugun bezala, ez, hegoaldeko lurretara mugatuko analisi hau, hegoaldeko lurretan Nafarroako erresuma galdu egiten da, orduan ja, hegoaldeko euskal lurralde guztiak nolabait inperioan integratzen dira. Orduan, ze gertatzen da testuinguru horretan, inperioak euskal lurralde horiek hartzen ditu, eta euskaldunek edukitzen dakate behar bat imperio horretara integratzeko, euren posizio askotan onak eta privilegiatuak mantentzeko. Orduan, testuinguru horretan, sortzen da Azurmendik deitzen duen Espainiar txit gorenaren figura izango dela nolabait subjektu historiko Espainiar eredugarriena, ez? Nolabait, Espainiar imperioaren asmo guzti horiek legitimatu eta justifikatuko dituena. Esan bezala, Espainia izan zen lehenetarikoa nolabait ez, imperio unibertsal horiek sortzen, Ameriketako aurkikuntzarekin, eta bar. Eta orduan, pretentsio unibertsalista horiek legitimatzeko, ez, Espainiarra berdintzen da, katoliko honenarekin, ez, Espainiako katolizismoa da benetako katolizismoa, munduan zabaldu behar dena, ez, Santiagok sortutako eliza, ez da zer. Gero ere, arraza puruena, odol garbitasunaren ideia ere garai honetan sartzen da jokoan, herri borrokalaria da, erromatarrei asko gustatu ditzaien Espainia Iberiar penintxula konkistatzea, musulmanen birkonkista ere mitifikatu egiten da, gero gaztelerari dagokionez ez, hizkuntza dotorena, hizkuntza kultural gorenena izango da. Baina, azken finean orduan da Espainia munduan eta Espainian gaztela. Horrela laburbiltzen du pixkat Jose Azurmendik garai horretako Espainiar imperioera berrituaren asmoa. Zer gertatzen da? Garai horretan Euskaldunak nolabait imperioko txokoetan ja zabalduta bazeudela. Eta orduan sartzen dira nolabait imperio horren sorreran, diferentzia bezala. Jakina diferentzia hau ez da garai horretan sortzen, osea historia luzea dakan diferentzia bat da. Erdi Aroan zehar adibidez Done Jakueko bidean eta asko idatzi izan euskaldunen inguruan, euskaldunak ez, basatiak, lapurrak, bandaloak, hiltzaileak, zikinak, ez etzian fidagarriak eta bar, orduan nolabait 16. mendera ere iristen dira profil horrekin. Ez hori bakarrik, baizik eta nolabait gero euskal nobelaren ideia ere egongo da jokoan. Orduan, bi profil historikoien artean mugituko da euskalduna. Orduan, karo, diferentzia bezala sartzen denean euskalduna edo integratzen denean imperioan,
ez pixkat talka egiten du Espainiar txit goren horren irudiarekin, ez? Espainiar txit gorenak baldin badaka hizkuntza berena, baldin bada pertsonaia kulto bat, Euskaldunaren hizkuntza da animalien tankera duen hizkuntza bat, idatzi ezin daitekena, horrekin jainkoaren gana, edo jainkoarekin hitz egiteko euskera ez da hizkuntza egokia, eta azken finean, nolabait diferentziari ezaugarri erdeinagarriak esleitzen zaizkio, eta jakina Espainiar txit gorenari, ez, subjektu historiko imperial horri, ezaugarri positiboak. Baina, esan deten bezala, Euskaldunak jadanik nahiko zabaldua zeuden imperioko txokoetan, ez? Zeuden eskribauak, hemen atzo aipatu zen, ez? Errotarrien industria bat zegoen, armagintzare bat zegoen, ontzigintza, azken finean Euskaldunek imperioa hornitzen zuten. Orduan, karo, baina imperio hornitzen zuten horiek, bazituzten diferentzia, pixkat Espainiar goren horren irudiarekin talka egiten zutenak. Finean garai oparoak edo garai ekonomiko oparoak ziren, batez ere kostaldeko euskal lurraldetan, eta Euskaldunek bazekiten, ez, baliagarriak zirela imperio eraberritu horretan. Azken finean, Euskaldunak zian imperio horren zabalkuntza hornitzen zutenak. Orduan, gertatzen dena da, nolabait Euskaldunen munduratze bat. Imperioan zehar zabaltzen dira, eta imperioa munduan zehar, Ameriketan zehar eta zabaltzen denez, Euskaldunak ere lurraldeetatik zabalduko dira. Eta bertan, bai topatu ziren, hori ez, aurreiritzi guzti hauekin, ez, askotan liskarrak edukitzen zituzten, herrialde hiri batzutan, ez, Euskaldunak juduekin berdintzen ziren, esaten du adibidez Joxe Azurmendik, ez, taldetasuna bazutela, baina ez naziotasuna edo herritasuna, izan ere nola Euskaldunek kultura edo ez den identitate kultural, ez denez kultoa, ez dago kulturarik gabeko herririk. Orduan Euskalduna zian talde bat, baina etzan ez nazioa, etzan ez herri bat. Erdara traketxa zuten, buruarinak ziren, eta bar. Eta baita ere, hau nolabait iristen zitzaien ere, Euskal klase altuetan edo komodetan zeuden Euskaldunek ere jasaten zuten. Azken finean, ez, Euskal Hidalgia nahiko barregarria zen gaztelarrentzat, atzo aipatu zanez, Orubeko nobleak ziren, ez, gaztelaren begirara, Euskal lurraletan agian danak ziren kapareak, baina gaztelara joan eta ze noblezia klase da hori, non danak arratoia baino pobreagoa zareten, esaten zuen Azurmendik. Orduan, herri satiran ere azaltzen dira referentzia hauek, eta orduan, nolabait, Euskaldunek oztopo haiei aurre egiteko, imperioak ezarritako ez, joko arau identitario edo horiek onartu egin zituzten, baina beraien probetxurako erabili zituzten. Hau ja batez ere klase altuko jendeak. Azken finean, imperioko ardatzetan mugitzen zen jende horrek, frogatu behar zuen merezi zuela, zeuden tokian egotea. Eta horretarako, frogatu behar zuten, Espainiarrak ere bazirela, edo Espainiarren mailan bazeudela, ez? Orduan, horretarako zer egin zuten, nolabait, Euskaldunaren beste profil hori ustiatu, ez? Euskaldunaren hitza fidagarria da, Euskalduna pertsona noblea da, Euskalduna zintzoa da, Euskaldunak ez erregearen zerbitzura lan egiten dute mertzenario bezala edo merkatari bezala, ez? Azken finean, imperioaren zerbitzura dagoen identitate baten ideia hori ustiatu egin zuten. Nolabait, baimendutako diferentzia hori baliatu egin zuten. Euskaldun posizio privilegiatu horiek mantendu nahi zituzten Euskalduna. Imperioari ere komeni zitzaion, ez? Nolabait sortzen dute imperioaren joko arauetara, sortzen dute edo ustiatzen dute imperioaren joko arauetara moldatzen da Euskal noble leial horren figura, ez? Orduan, zer gertatzen da, nolabait, Espainiako historiako aktore positiboa edo aliatua bilakatzen dela edo esklusibitatean hartzen duela Euskaldun noble horren irudia, ez? Azken finean da, Espainiarrekin batera dijoan pertsonaia bat, eta Espainiar bezala ere historia egin dezakeen pertsonaia bat, ez? Elkano imperiala, edo Santiago Abaskalek aldarrikatzen duen Blas de Lezo, edo, Unamuno ere horrela ulertu daiteke, eta bar, eta bar.
Orduan, karo, zer geratzen da? Ba, nolabait euskaldunaren barbarotasun hori anomalia gisa geratzen da, ja, zatiketa hori euskal lurraldetatikan bertatik ere hasten da aplikatzen, eta nolabait historiako pertsona arrunt gehienekin edo guztiekin gertatzen den bezala, ba, euskaldun arrunta, ez, agian psikologia konplexuagoa dakan euskaldun hori, edo Santa Mariaren liburuan agertzen ari euskaldun hori zuzenan ezabatua da historiatikan. Hemendik esango da, edo barbaroa, edo noblea, ez, edo leiala. Eta adibidez, joko arau horiek onartzera eta mugitzerako adierazle ona dakagu, ba, Txaberreia da hitz egin digun, ez, mugimendu apologista horretara. Zergatik? Azten direlako... Unai, 5 minutu, Vale. Vale, azkar jongo naiz. Azten direlako ez bakarrik esaten euskalduna badela ere Espainiarraren mailan egon daiteken subjektu bat, baizik eta ez, pausu bat gehiago ematen dute eta jartzen dute euskalduna Espainiarraren jatorrian. Sortzen dute euskaldun noblea nolabait ere dena jatorrizko Espainiar txit gorena. Baliatzen dituzten nolabait garaiaietako genealogiak eta mitoak, adibidez, Semenez Arradakoak inauguratu zuen tradizio bat dela esan daiteke, eta adibidez baliatu zuten tubalismoa, esateko Tubal Pirinioetatik etorri izan bai, baina Euskal Lurraldetatik sartu zen, eta bertan geratu ziren batzuk, dira gaur egungo euskaldunak, eta leinua odolga berbitasuna mantentzen duten bakarrak Espainia osoan euskaldunak gera, esango dute batzuk ere bai, ez, euskara dela Espainiaren aita, hizkuntza biblikoa, nolabait, antzinakotasunaren komodinak ematen die aukera jartzeko Espainiar txitgoren, jatorrizko Espainiar txitgorenaren tokian. Orduan, karo, egiten dutena da, gaztelaren edo Espainiar horren sorrera logikoki ezinezkoa bilakatu euskaldunak kontuan hartu gabe. Orduan, ahaztu eta barbarizatu ezin den diferentzia sortzen da edo indartu egiten da. Azken finean zer gertatzen da, euskal diferentzia hori bilakatzen dute benetako noblezia titulu, eta euskaldun noble hori egiten dute aktore historiko onargarri bakarra. Imperioarekin ondo ezkontzen den profila delako. Beraz, barbaroak ateratzen dira beti modu negatibo batean, eta jende arrunta edo psikologia konplexuagoak ahaztu egiten dira, eta historiatik ezabatu egiten dira. Azken finean, berriazketak, 19. mendeko eta frankismo garaiko berriazketak ere eragin handia eduki du nolabait bi euskal profil historiko hauen eraketa horretan, eta hori pixkat gainditzeko, garaia ere ulertu behar da, euskaldunen posizio kontraesankor edo paradogiko hori, diferenteak dira, baina imperioaren hornitzaileak dira, toki honean daude eta mantendu egin behar nahi dituzte beraien merkatuak, beraien privilegio politikoak eta bar eta bar. Privilegio politikoak, erakunde politikoak eta bar eta bar. Orduan, guzti hori nolabait posizio hori ez baldin badegu ulertzen, ez da ere nola ikusiak izan garen eta nola deskribatzen gaituzten edo nola idazten duten gutaz. Historian zehar, azken finean ari gerana da, Espainiar asmakuntza eta baita ere euskal asmakuntza noblearen euskal asmakuntza hori onartzen eta pixkat profil horien dikotomia onartzen. Badaude adibide asko, Elkano Zapartez, garaikoak Nicolás de Insausti, Santiago Guevara edo Pedro Navarro ere aipatu da, pertsonaia konplexuak zian, ze momentu batzutan leialak eta fidelak dira imperioko txoko batzutan, baina gero batzuk erregezaleak akatzen Getarian, eta pertsona berdina hitz egiten ari gera. Orduan, interesek bat egiten dutenean, ez dakit leialtasuna edo hitz egin daiteken, baizik eta azken finean pertsona arruntek, eta pertsona arruntak ez dira pertsona simpleak, pertsona oso konplexuak izan daitezke arruntoiek, hartzen dituzten erabakiak dira. Orduan, Elkanoren kasuan zergatik ahaztua, azken finean barbaroa zen, ze etzan bera eroia izateko jaio edo imperioaren eroia izateko profila etzan soldadu espainola, etzan erregezalea, baina aldi berean eta hor pixkatere kontra esana, imperioaren balentria handienetako bat egin zuen pertsona bat izan da Elkano. Orduan,
nolabait euskaldun arrunta, ez, jende arruntarekin gertatzen oidan bezala historian zehar, ahazturara kondenatua da, horregatik ez, nolabait euskaldunik gabeko 16. mendea, euskaldun arruntik gabekoa, historia idatzi eta berriatzi guk ez degulako egin, eta azken finean, pixkat Gabilondoren hitzak ekarriz, ez, ze importantea den historia diferentziatik idaztea, ez, guk gure historia idaztea, ze hori egitean, gauzak ateratzen dira. Eta historia hobeto ulertu dezakegu eta gure historia eta gure posizio historikoak ere askoz hobeto ulertu daitezke. Azken finean, historiografia, ez, laburtu daiteke Azurmendiren hitz hauetan, gure historia bazterrekoa da. Inork ez gintuzte faltan botako, ez baitugu zer aportatu mendebaldar kulturari. Eta zer aportatzeko badugu espainolei esker izan da. Hori da pixkat nagusi den historia. Eta orduan, euskal diferentziak hori egiteko lana daka, gaur egun baditugu tresnak ere hori egiteko, hemen ikastaroa horren adibide da, unibertsitatea dakagu, Elkano Fundazioa dakagu, Jose Azurmendi katedra dakagu, orduan, ez ezagun aukera galdu, eta 22. Eskerrik asko, Unai,